Zein garrantzitsua den medikua konfiantzazkoa izatia, eta bikotekidea ere bai. Eta harakina, oso garrantzitsua. Jose Vicente Sagastizabal konfiantzazko harakina da. Erosi dizkiozun xerrak, xamurrak egongo diren galdetu badiozu, eta berak baietz erantzuten badizu, xerrak xamurrak egongo dira. Sagastizabal harategia Bilboko zaharrenetakoa da. 100 urte baino gehiago ditu, eta Jose Vicentek 54 urte daramatza bertan lanean. Gaur San Martin eguna da, eta gainera Jose Vicenteri ez zaionez sukaldaritza modernoa gustatzen, txerrikumea prestatuko dugu elkarrekin. Txerriarekin egiten den gozorik ospetsuena probatuko dugu Trebiñun. Saraso Okindegiko Andonik egingo digu baserritan hain ohikoa zen errezeta eharrau. Jose Vicenten herrira joango gara ondoren, Elorriora. Itziar, Markel eta Berenizek esnekiak ekoizten dituzte Belaxe baserrian. Gaurko menurako aukeratu duten postrea ez da jaten, edan egiten da. Fundamentuzko produktuak eta konfidantzako jendea gaurko saioan. Jak! Kaixo lagunok, eguerdion, hementxe gaude, Jose Vicente eta Billo, kongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, hanben, baozko, ederto. Ederko? Bai, Donosti etorriga Bilbotik eta gustora. Gustora, gaina gaur San Martin eguna, Hori. Zu harakina izan da, gaur zenbat txistora, zenbat txerrikume olako, zenbat saltzen dira gaurko egunean? Guk ez dugu holan gaurko egune, baina general izaten da bai, geixau, basarrizetan, azokak etxen diezen lekuetan. Hiriburutan ja pixka galduta aldao. Bai, galduta, ero ez da, normala da, egun normala da, ez da. Bai, ez da txerriki gehiago saltzen, Ez. Bueno, gauza pilo bat ikasiko ditugu gaur, Jose Vicenteki gaude, harategi oso finaka, guendala 100 urtekua, eta elkarrekin ningo deu txerrikumia, gixatuta, piper batzuk konfitatuta, eta gero brotxeta bat frutana. Adi lagunak, saio bikaina datorretu. Bueno, lagunak, eta Jose Vicente, behitu osagai asko dakau maigainia, baina garatuko izut pixkat nola ingo deun errezeta, bale? Azteko, hemen olillo dakat, olillo mordo dakat, ia biatz eta pixka gehiago, ja epeltzen jarrita dakat, eta hemen ingo deuna da, txerrikume erdila sartu, bai erromeruakin eta kanelakin, eta ingo deu konfitatu. Suabian, eta utziko ditugu, 2-3 ordu utzi bihardia egiten. Eta geho, behin inda da honian, ingo deu pusketa batzuk atean, sartagain batean azalan aldetikan ondo prejitu, azala kurruskari bezala gelditzeko, eta bertara botako ditugu bai baratzuria, piperra, tipulina, botako jo piperra utza pixkat, gero ardotxurina, eta bukaeran pixka ligatzeko botako jo limoi pixkat, bale? Eta hori izango plater printzipala. Gio, beste alde batetik ingoitugu piperrak. Piperrak ingoitugu konfitatuta. Ingoitugu ondo garbitu, barruko pepitak eta atea, sartagi batian jarri txukun, eta bertan botako jo pixkat azukre beltza, eta gero emendakau modena ospina. Modena ospina botako du, eta hortxe gozatuko ditugu paelian. Eta gero, beste alde batetik ingo deu brotxeta bat frutana. Emendakau mangua, pina, garbituko deu, laukitan ingo deu, makiltxo batean sartuko ditugu, eta sartagin batean ebai gurin pixkatekin eta azukrekin karamelizatuko ditugu, eta lagungarri bezala jarriko deu platerian. Ados? Oso ondo. Bueno, zukalden zemuz moldatzezea. Bueno, eso zein, Vale, ez da. Autonomu gazenak dago jatzi, apur bat danetik jakin bida. Bestela garesti ateatzea. Txarto gabiz.
Bueno, hemen inbiarrezuna da, behitu, atea, eta beti pepitan bat eukitzeu, obestia. Orduan, labana txikila sartu barruan, eta pepita hori esegatea, eta txukun jarri, bale? Behin txukun daudenean... Ezirik ebai, ez da? Iriki gabe iten bazu, hobeto. Hobeto lan osuen. Iriki nahi bazu, iriki, baina bestela osotan usten badeu, hobeto, bai. Bai, eta gero hemen lapikuan jarriko ditugu txukun horrelaxe, bale? Eta gero ja, sartuko dugu zutara. Kendu gotzuatat, amen ipini. Oideak. Bale, eta nik ingotena da, behitu, esan diten bezala, txerrikumia, hemen txesartukoet, kanelakin, da erremonekin, konfitatzea. Ni hasiko nazta, ni? Bai, ekin. Bueno, zuek izu baserritarra zea, ez da, baserrian jaiotakua. Bueno, baserrixen eskalien jaiota, baina, bueno, baserri erdikue. Baserrian ibilitakua asko, ez da? Bai. Ni kalien baino gehiago basarrixen, nire mundu da. Bale, eta nahiko txerria katutakoa zeate? Txerri bodakindakoa? Bai, gaztetan, bai. Bueno, gaztetan, hoxe, Soldautza joan arte, eta soldautza behin ebazen. Txarri giltzen, bai. Eta odolostek eta txoizuak eta etxen itezen duten? Guk egin bai, baina basarriko, osea, txarri zeltxe egin nien basarri zen, eurek etxeben basarrikuek. Ni bakarri joen, txarri zehin. Zazu matarife zinean? Matarife nitzen basarrira, Basarri zen, karrazen izan, ez karrazen izan da denti. Baina basarri zen joeten nintzen, txarri zehin. Bai. Osea, erre, bota, idiaz, eta gero, tripatek aratala, eta gero, etxe ginen, zatixo batzuk, beten etxo eroteko, etxeko analiziak, etxeko, oseak aso... Trikinosi zadakan, oztakan, ozerdakan. Ja, gero, hori etxen ginen, etxen eban goixien. Eta gero, izten eban ezegitxe, gazaldien, joeten ginen, ja, txikitzen. Txikitzea, ja, pusketakin, da txukun ustea. Baina hori txarrixe hil orduko, hango kostumbri izan, lehenengo, deitxu etxe zien, bueno, gotorri etxe zien aldamenekuek, txarrixe batzeko. Hiltzeko, ebai hartu enbizan, eta orduen torte zien, da lehenengo goixi etorte zien nien, anizeue, kopatxue, anizeue, gaietakin. Bai, hori izan... Bildurrak entzeko? Bueno, hori izan, ez que normalien ez. Txarrixe neguen etxen da. Bai. Da hotz etxen da. Bai. Da goxien goxa... Hotzik ez eukitzeko. Hotzak entzeko, bai, zu. Zeo zer egin. Da hori izan lehenengo gauzia. Gu gure baserrine bai, leheno beti etortezan, bizu, Abeliño etortezan, Abeliño, aitan lagun bat. Eta hua, San Matarifia gure baserrine bai. Eta haren ikustezin beti begila gainean ekala eta beti horri biltzen itzala eta egun baten nire emantzizkin erramintak eta nire txerri heldako naiz. Bai, gantxokin heldu eta launakin junda, eharra tinglaua montatzen duen eharra egunak izatezian horiek, Txerri boda bezala zen, zeremonia zen. Benek ezautzutena, lehenengo, anizeue, gaietakin. Hori nahi zaite tokatu. Bueno, gero, hori etxe izanien, hori txarrixein, gero, egoten zan, txokolatie. Bai? Txokolatie india, bai. Bai. Hori goixien. Da gero, han geratzen zien gizonak eta geratzen zien gero, gero gibela eta gambizan. Claro, egunekua, no? Freskoena. Eguerdirako, gibela eta euta bestie, eta gero jokuen, etxe ben, gizonak, Andrak biarra. Andrak beti biharrian. Odolostiek etxeko, biharrien. Gizonak jokuen kartan, da gero, atzaldien, atxikitzeko, goten ditzen, eta han egoten ziren gizona, kartuen inja gero, da orduen, atara zeo zer, da gero, gabien, afaltzeko, zeran da, sopa de ajo, zeran da euskeraz. Batzui sopa. Bai, hori, eta gero, gibelaz da horrez, aixe. Hoiz izete zan basarriko txarri itxe zana. Eta itxe zan, urteko egunik berezinetako izate zan hori, ez da? Bueno, hori egunoi bai, baina bestelan hilberan itxe zan. Osea, hilbera no zan hilbera orduen itxe zan normalien txarrixe. Etxozu? Vale, osea, hilbera izan behartzun. Bai, bueno, oine etxako, lehen arbolak eta botateko pero zeo zer ditxuko soluen hilberan. Oin ja, ino pestotza. Aldanian. Jamoni pestotza, ino pestotza. Claro. Bueno, eta zuk, noiz zintzen un saltua, ja, Bilboa junda, Arakina izateko Bilbon? Nola izan zan, hori, nola izan zan, bueno, nola, gaztetetik, noiz hasi zinen Arakina izaten? Nire bizi modua ez da fazila, Nire mutiko eta tenkia hasitzen hau,
Zeo zer, bizan etxea jateko? Txomat urtekin hasi zinen arakin bezala lan. Ni erreka bogitzen 11 urteaz. 11 urtekin? Bai. Ope. Eskolatik urten, da karranza ditxera. Erreka bogitzen. Ope. Ja, Eta ze karniz ezan familikua edo... Ez. Bueno, oin nertzako famili moduko, han ez nintzen jaixo, baina han izimu da antxea, eta neban, esango dute 10 urteaz erreka bogitzen hasi nintzen, da gero, ja 15 urte neba zenien, eskolatik urten bian neman, da zauztan txekandrik zauztan, Jose, geratzi eguru zua mehen gudaz, da, bai, niri guztia eta animalitxek eta guztia eta bai, da holan geratu nintzen, da ne nintzen soldotza da joan arte. Vale, eta hori nun? Hori Elorrion. Elorrion. Hori Elorrion. Vale, Elorrion, vale. Eta gero, ja, soldotza joan nintzen nien, Bai? ja, Elorrioko garrantzea dizia itxin, esan gero, ja, bukal noturua ban nire biharra hain. Bai. Esan notzien, nik ongo nazamen, soldotza joan arte. Da holan izten zan. No aguntzinen soldauzkaitea, ze tokatu zitzaizun? Burgosea. Burgosea? Burgosea. Oz bat etxe bat nekauen zeiz. Nei aita kontatu zitxean, que bea, soldauzka juntzanian, eta ia urte guztien lau aldiz dutxatu zala. Kiston hotza, ura hotza dutxatzeko, zo nola izatezan. Pentsai zuzera izango zan. Guain egunero dutxatzea. Sartzen ginen nolan, sartzen die ba, zezenak ez no. Da, eguen nolan tu hobi. Bai? Osea, tu hobi, uraz, ura botatzen. Bai, da. Handi pasa, da. Sartu lego baten, da, urten beste. Ta listo. Da, bueno, atzi zengo zan, dutxe egin zan. Osea, hastian behin, ozen bat izatezan hori. Korretan, ez que nik ero, soldau zan, han, egin eban, lehenengo, joan nintzen nien, ez dago zen, abez, karnaziru banitzela. Bai. Bani pintzen, paperetan pintzen dobe. Eta orduen, bai ez, bezauztan, aberde, txarrixik higo nobaten bazen, Bai? ze hilbia zala, gabon hasien, Bai. eta txarribi gabonetarako, eta beste txarribi gabon sarretarako. Da nik zan, erremitxa badaz, bai, itxiko, kenik arrazuen ez dela, eta bai ez. Eta orduen da, bezauztan, abere, tajadak itxikota, zantzan da. Nik eziai herramienta ez nahi problema. Nik egingo. Da holan, torri zan txarribixek ekarri bezenien, iginu zen, da gero gamozarretan bebai, iginu zen. Da holan, ez hau ametik ilguztietan ekartzen daue. Hilbia da, txarribi. Barranjatik ekartzen daue eta ilguztietan, ondo dau. Da holan, ilguztietan hiltzen eban txarrixe. Hori da suertia zugun izana, ez da? Eta zenentzako txerri hori zetan, zue jateko o jefientzako edo? Fileteak enbiazien, tajarak enbiazien. Vale. Eta ginen 800 da piku kuartelien ginen. Jope, eta danentzako inber, Bueno, claro, danentzako urtete bana. Zatu, lehenengo txarrik hilne bazen nien. Bai, hilne bazen, ez dakit, kurioso, baizu. Da, 500 da piku, gero, tajarak. Bai. Eta gero, 800 da piku ginen soldautza, orduen, karnazia dixan, faltetzen zana karnaziatik, erute ben. Sobra, osea, faltak. Vale. Eta bueno, holan, baina, claro, nik itxan batzuk izaten ziren, xarrar txikitsuak, beste onditsuak, baina... Ezin dana berdin atea, ez da? Claro, baina euro kontenta ben, bat, txikizi zen, onditxo bizen, bat. Orduen, soldauza, soldauai, urte tortuko tekxekena, txikize, bajan barik, onbizan. Karo. Eta gero zuri, kulpa. Katxiz la, ma. Eta gero, ja apur bate, soldauza denpora gehiago uzan zenien, dizin oso, hemen gatoz, derrigorrien. Hemen gozie pasako, nik ingot handixo, eta gero, gero boste hori zaban, erteten, gero usturtemen, irureun. Tarategiai gehiago eskatu behar. Claro, baina, da sargentuek, da zelan, lehena boste hori da zinun, da oine irureun, da zelan, da bari, nik ezatu nintzen, bai, zu, txarri batzu, ikutzen dago lako urdeixe. Bai, koipe gehiago batzu. Asko, eta arek ez dago, okelai, eta han ezirik atara, eta bueno, holan pasau, neban. Una. Eberto, ni soldautzan... Eharra garaiak ordun, ez da? Ni soldautzan, nik ez dut zaten postik, nebala. Postik, darrigorri ginen. Baina nik ez nien mantxartu. Baina gaizki ez da? Nik musiko neuen. Musika? Musiko, banda neuen, militarko... Bai, eta ze instrumentu jotzen zen nun bertan? Ni, saxofoia. Saxofoia, Bai, ama. Ni, hau egon ziren, igual... Hola, ondo zu festa giro jartzen zen nun da, Bai, baina bandan, zan
dana zien, subteniente, sargentuak, ozen gurote profesionalak. Bai, eta zutartia. Neu bakarrikan... Bai, Vale. Ordu zuri ondo zaindu zizuen zentzuen, hone txerri jailtzeu da hone ondo zainduko jo. Exacto. Vale. Jose Vicente, hemen, ja, jarri deu txerrikumia martxan, piperrak ebai martxan, ikusi zuen bota eta olio pixkat, gurina, gatza eta azukria. Eta hemen utziko zuba joan, ebai konfitatzen, eta gero ikusiko zu gio, boteko jogur pixka eta krematxua teako jogola, krematxua, bale? Ederto. Bale. Eta bitartian jungo gara Trebiñura, eta han prestatu izku egundoko txintxortak bertako okindegi batian, joazen area. Haupa, Joseba, ni Andoni naiz, Zarazuen herrian gaude, Zarazu Gasteiztik 15 kilometrotara dago, Trebiñoko konderrian, eta hau da Zarazuko okindegia. Orain barrura joango bera, eta erakutsiko dizugu zer egiten dugu. Okindegi hau orain dela 28 urte montatu genuen, hemendik ibiltzen zen okina jubilatu zen, eta gu hartu genuen. Herriko okindegi bada, ez? Egiten dugu 3 mota ogi, sobao, hueko, eta, bueno, aparte otanak, integrala, txoripan, pasta batzuk, mantekado batzuk, eta madalena. Egiten dugu herriz banaketa, 22-23 herritara joaten gara, Trebiñutik eta ingurutik. Eta San Martin eguna dela eta aprobetsatuko dugu eta erakutsiko dizuegu hemen egiten ohi dugun errezeta bat. Torta de txintxorta ditzen diguena. Bueno, hemen dugu txintxorta egiteko behar ditugun osagaiak. Alde batetik, azukrea kanela pizka batekin. Hemen dugu ogia egiteko masa, legamia, 2 arrautzak, anis txupito bat, irina 600 gramo gutxi gora bera, eta importantena txintxortak. Hauek lortzeko egiten dena da txerriaren manteka egosten da, eta gero filtratzerakoan geratzen dena da hau. Joseba dakizunez, zerritatik dena aprobetsatzen da, eta guk hemen ere txintxortak aprobetsatzen dugu gure tortak egiteko. Eta azukrea hau goitik botatzeko. Bueno, orain hasiko gara prozesoarekin, batidorara joango gara, eta hasiko gara gauzak nahazten. Lehen, azukrea eta kanela, gero ogia egiteko masa, 2 arraultz, eta legamia. Horren ja emango diogu martza. Eta horrela egon behar da 5 minutu gutxi gora bera dena masa bat egin arte. Orain ja prest dago eta botako diogu anisa. Eta berriro nahaztuko dugu minutu erdi bat. Orain botako diogu txintxortak eta utziko diogu berriro justu hori. 50 segundu edo nahazteko guztia. Bueno, eta orain ja amaitzeko poliki-polikik joango gara irina botatzen, ja masa pixka bat loditzeko. Masa prest dugu. Bueno, tratzen dugu hendik. Irina pixkat. Eta orain ja. Listo. Orain hasiko gara zatitzen. Hau lehen ia etxe guztietan egiten zen. Txerriak hiltzen zirenean, manteka ateratzen zuten eta hor geratzen ziren txintxortak erabiltzen zuten egiteko torta hauek. Orain ja etxeetan ez dira txerriak hiltzen, ez? Guk orain ja normalean ere batez be egiten ditu neguan, baina bueno, urtean zehar egiten da. Jende gehiena normalean hartzen du gozaltzerakoan. Baina ni txikian nintzen nien, aprobetsatzen nuen edozein momentua hartzeko. Ez ama izkutatzen zituen, eta ja genekien non izkutatzen zuen, eta edozein momentuan joate ginen eta hartzen genuen, ez? Bale, baina hau egina dago, bakarrik sartuko bandejan, eta azukre pizka bat botako diogu gainetik.
Horren sartuko dugu hor kajoian eta utziko diogu 2 orduz gutxi gora bera fermentazioa egiten. Bueno, hoia tamaino hartu du, ez? Orain ebakiko dugu eta labean sartuko dugu, ja, egosteko. Listo daude. Bueno, Joseba, hemen ikuste duzu nola geratu da gure txintxorta, bakizue hemen gaudela, Zarazu herrian, eta gonbidatuta zaudetela nahi duzunerako. Mila esker eta beste bat arte. Venga, agur. Hau, Pandoni, eharra txintxorta, Zer itxura, Itzela. Ai, ama, jango benun guantxe hoxe, Txa, bueno. Ez da ordu txarra jateko? Ez da ordu txarra, guantxe gaina usaiagoekin hemen aurren, Bueno, mila esker, horrela jarraitu, eta gurean jarraituko dugu. Beitu, hemen txedakat ja, hau, prestatuta kauna. Truko bat indau bakizu telebistan truko egiten diala, eta hemen dakau ja bukatuta. Ingo detena da. Atera, busketak moztu, eta esan dugun bezala aurrena, azala detikan, ondo gorritu, eta ja, gorritzen deunen azala detikan, barazkik eta botako isio barroa, bale? Ungo zea laguntzen barazki batzu garbitzen? Beitu, hemen ingoitugu, 3 ale batzuri garbitu, bale? Hoxe, horrekin hasi, eta geho urrengoakin. Geho piperrare bai moztuko dugu, bale? Bale, eta aldi berian, konta iguzu, zure arategia eta zitzingo dugu pixkat, hainbeste urte dagagan arategia, olako arategi gainea, bizintza hontan, meikua konfiantzazko izan behar du, bizilauna ebai, eta erakina ebai, ezta? Medikue berrigo konfiantzazko izan behar du. Andrie, bizilagune, bai. Banda karnazerue, bai izango dut. Zeia, oin, lehenako karnazeruik ez da. Ez, Asko aldatu da, ez da? Oin ikasten da, ofizio ikasten die, haciendo esto, zelan da, kursillos. Kursillos, ba, eta leno lanian. Lehen, Antxe. Oin beholan da, pastetan dana, ez da, legiak eta ez da zepinitxea bidada moduen. Ni daukat oin neska bat, andra bat daukat neuaz, Rumani edana, da arek egin jau neki egin neban moduen goixien joen, da amaitxu arte, ibili. Kendu barik, onduen, da onduen. Beti ikusteko zelan itxosun, holanez, kontuz, kutsilloak kontuz, bai egin zineike, holan, egin zino, hoxe da ikastie. Garrantzitsua da hori dana. Hoxe da. Bueno, hemen indet pixka koipiek entzeko, eta guain maigainean jarrikoen mostutzeko, ni uste tobetu biliko nezela maigainean. Hale, ja, pixka tolioa soltatu du, hemen txe. Zu izan dezun bezala, nire gozogintzak izun nola ikasi nun? Ni junitzen Bartzelonara, eta aurrena sukaldaritza ikasi nun, eta gero baita esan zin, bueno, guain Bartzelona jungo zea, ikasturte bat iteak gozogintzen aten izan, eta ni ez dena ikasi gehiago eskola batean. Nahet jun area, baina nahet jun okindegi batea lanea. Sí, señor. Eta ala junitzen, da nintzen urte bete okindegi batean, eskriba okindegian da pasteleritzan, eta urte guztia lanian, eta lanien ikastea egila esan gehiena, ez da? Hoxe, hori, a ber, honik ofizioek, universitarien ez die ikasten. Universidadien ikasten die beste ofizioa. Parranda egiten da, olakoak ikasten die. Ni ez nago universidadien sekular, baina ofizio ikasteko etxien dan lekuen. Da ikartzen dauen nien okelak, ikartzen dauen zen txala zerakua diezen, da betxu, da zerak kolori dauken, da gero oso garrantzitsue. Oin ez da, basarrik, baina lehen, basarrira joeten ginen, txalak erosten. Ni joeten nintzen domekero txalak erosten basarrira. Produktua ikusi hasieratik ez da? Bai, txalak jaixota eta ez dauzen, dero apurka zeran gizentzen doien, eta ze motozien jaten, hoxe da, importantien hoxe da. Ze jateun, ez da? Ze jaten dauen txalak, ganauek, ze motozien jaten. Etzozu? Da orduen, basarri bakotxak egitxemen, modu bat diferente, batzu motozien gauza bat, baina dana etxekue. Da, aiz izan okela ona. Bai, ez da? Bai, aiz, etxeko gauzakin asko aldatuko, zu ikusiko zenun aldaketa guztia, ez da? Itzela. Oin pienso ipaja esaten dena. Lastue eta pentsue. Da, hori ez da okelie. Hemen gotzie gura dauen esango daue. Ez que pentsue ez dauko, ez dakizera, pentsue da, lehen aiz esan moduen. Artu lune, garagarru lune, eta hori bota, ez oin kompuesto, eta kompuesto zer dauko?
tantos de maíz, tanto de no sé qué, y tanto de complejo vitamínico de no sé qué, complejo de no sé cuántos. Hori txarakazteko, urtebeteko txalai horre gauzeko emobixak ez? Hori berdin belarrona eta berdin gari honona eta... Hori da. Da horregatik, okelaik ona, gatxada topeti hori. Gatxada. Guantxe esan dezu arra. Esango daue, bai, es que el pienso es bueno y es de calidad y no sé qué. El pienso, el de casa es el mejor. Hori da, umiei potitos ematia bezala. Bardin. Guantxe esan dezu. Bardin. Aladek. Da, gero, hoxe, amerikaneko ez da bestaten más, que los jóvenes, los niños de ahora están muy gordos. Y que están gordos y eso, se gaitxi. Eta esateko, eta falta de atención, da ez dakize, eta bakize, eta estresa, eta alergiak, eta historiak, eta dana gora. Ai, ama. Jatea, ondo jatie, ona jatie, Lena, titixa, zen mototzien. Ez alergisik eta ez historizek ez eukezen. Oine botito sakin da, eta dauke ja, traste guti. Arrazoi. Baina, bueno, saiatuko baitu, eta pixkanak ere, guain arte pixkat dana okertu da, baina mateu pixkat onea badi jualare bai, gauza batzuk, ezta? Gauza asko dauz. Baina jatekuen ganien, lehenakue, zemate lehen hau, hobeto. Lehenako janeko. Nik hau betu, nik esaten den, nire amona, guan dela 2 urte hil zan. Eta 84 urtekin hil zan. Eta enpaste bat behare ez hau bian. Eta gaur egun, miak, guke bai, 10 urtekin ja enpaste gartzen. Eta ez da, umeigan, esategue, zuk zenbat urtea kasu? Nik? Bai. 71 enbiagaz. 71. Ba, esategue, gaur egungo ume batek 8 urte dazkana, zu baino azukre gehiago jandula ja. Gauza guztietan dana daipia azukrit, Bai ba. Gauza guztietan dana daipia azukrit. Bai ba. Bueno, orduan, zure arategian, ze gauza prestatit dutzuek, zenba gauza dituzue bertan? Ointala, 100 urte itxe izan da gauza, bardinak. Bai, Egun jala 100 urtekue. Zein die? Etxen zien, txorixuek. Etxen zien, zaiezi adou, etxen zien, urreixe adou, saltxitxak. Tolomue, lehenako gauza. Ze oin, etxen da dana, etxen daue platos prekocinauz esaten dana. Baina hortako bia da, eskatza, eta beste legemurdo batzuk, horrek gauzok etxeko. Obradore berezi bat bihar da, ezta? Bai. Da guk, nik ez daukat lekuik ez hortako. Nik daukat lehenak, frio esaten dana. Baina iteko gogua ere, osea gauza gaulako prekozinatu eta iteko. Ez, nik dakiz futuro hoxio dala dinue. Futuro hoxio dala. Baina nik, esatot, nik gura boin, gauza gitxi hauen, ondoin, gitxi hau, ez asko, da erosten modu. Da beti indan bezala, ezta? Bai, exacto. Ala da. Pentsaizu, ontxe daukat, piparra batzen hauil. Piparra korrixek, soluen. Bai. Batu, sartu, bai, sortetanin. Eta gero ez egi. Bezikatu, txoizuek etxeko. Nik aurten mordo bat, ekarri hor, da beste mordo bat ondiko eitxeko ekartzeko daukat. Horrelako denpoliaz, ontsi gorritzen doiez. Etxozu? Horrekin eitzen da jene duena. Pentaizu, esan bitun kaso bat. Ointala, urte biro, 3 urtero, piparrik gitzi nokazan, da ja amaitu xertazan nariek eta ditxune ban, kaser ez da. Bai. Inorak, bai gizu ez inorak, piparra korre inorak. Da, piparra lehortu taiten duena, pixka txatuagoak dira, hola? Bai, borobilak. Ba, deitzuntzen zantu, oye, ya tienes ñoras, se me han terminado los pimientos y ya tienes ñoras. ¿Todavía hay algún loco que hace los chorizos con ñoras o qué? Sí, Sí, el loco ese soy yo. Yo así aprendí y así sigo haciendo. Y es más, bueno, de orduan ya había dos tasan, baina hoy sí están. Todavía sigue alguno. O sea, ya gente que esto botaten piparrita, normalien, Bai. Igual eroste potian jain da, eta bota, eta... Auto bakarrik. Auto bota, listo. Auto bakarrik, eta ya está. Bueno, Bizkaian tradizio handia dago baserritan, ez da? Ja, bertako piperrak initea da, ez da? Baina baserritan. Ez que beste gusto badauko, Claro. Ez dauko, bueno, horiek inorak eta karritxa, bai. Bota, espada kasu ez ebez, bota emitzazu. Baina piparra amengu, Bai, no? Bueno, area zeinero aldeitza dauko. Bueno, bagoaz hemen indetena da, ospin pixka bota, ikusi zue, beste ikutu emateko, eta hemen nahi naiz azaletik ondo erretzen.
Ingo deuna da, buelta ematen dionian, barazkiak botako izkio, baita piperrare bai, pizkat piperra eta ardua. Eta gero bukaeran, lehen esan deten bezala, limoia botako jo, bale? Bueno, eta hau martxan dakaunez, hemen azala utziko dugu ondo tostatzen, da gero buelta emandakoan, esan bezala botako dugu. Eta bitartian guaz, zure herrira, herri joa. Eta handao, Belaxe produktuak, eundoko esnekiak iteitue, eta betiko moduan, ikusi ze gauzatxuguna. Eguerdion, Joseba. Egu Itxiar, Markel eta Berenizega, eta hemen gauze Lorrixon, zen eta hausuan, Belasen partaidea gara, eta gaur aukerak induzue gure produktuak ezagutzeko. Belase baserriko zaporeak duela urtebete martxan jarri zen, Berenize eta Markelek sortu zuten, hasieran hortuko laboreak lantzen hasi ziren modu ekologikoan, eta zituzten behien arraza mota aldatuz. Plebika arraza jarri zuten, hauek bai okeletarako eta esnetarako balio dute, eta esne horrekin jogurta eta gazta naturala egiten dute. Ni aurten Belase taldean sartu naz, eta arduratzen naizena da bizitetan. Bizita gidatuak eskaintzen ari gara, bai familia eta lagun artean, baserriko bizitza gertutik bizitzeko, amaitzen dugu azkenean beti, esnetegia eta salmenta puntua dagoen tokian, jogurra eta gazta dastatuz. Ze uste dugu, hori, azkenean baserriko zaporea dastatu egin behar dela, ez? Bueno, orain nahi baduzue, Markelen gana joango gara, bertan eguneroko lanean egongo da, behia jeisten, eta hori hurbiletik ikusteko aukera izango duzue. Bost behin abil batzen oin, esnia poste bakarrik moten da bie. Diez Flebik arrasako behizak, alpietatik datorren arrasa bada. Hau guretzako da, behi egoki haua kalitate gehiago moten daulako esnian, eta bai pastoreora hobeto hobitzen dalako kanpuan, eta guk hemen ikusten den moduen, bilatxe ugalik eta denbora gehien egotia kanpuan, belarra jatia. Jeisteko sistema nahiko berezisa da, karro bada, mobituen aldogu, orduan, behiak zelai ezberdinetan dauzen enean, karro eramaten dugu zelai horretara. Guk ez dugu ezagutu hemen Euskal Herrian inor, horrelako sistemari dekonik, behiekin. Galizian ezagutu ginen, Galiziako gazte bat ikusi ginutzen, eta asko guztauzakun, eta honen aldeko apostu ginen. Hoin sartuko ditut behiak ona, eta gutxi gora bera 60 litro inguruan batzen ditut. Hoin hasiko naz errapia garbitzen, lehenengo trapu batekin garbitxotzat, gero sikatu iten dut, eta gero txorrito bat ataratxotxet ikusteko esnia ondo dauela, eta konduktua garbitzeko lehenengo txorritoa beti kanpora motatzen dugu, hori, higienia zaintxe aldera. Eta hointxe bai piztuko motorra eta hasiko naz batzen. Ordein ostian egunero partzela berri bat zabaltzen dutzegu, eta horrekin lortzen dugu egunero belar freskua jatia, partzela txikia danez belar guztia konsumitzia eta ondo abonatzia. Batzen duten esnia baserri aramangot, handeko tanke bat, hotxian mantentzeko, eta berek behar dagoenian hartuko dau jogurrak elaborau alizateko. Hemen dekogu esnia Markelek ekarritakoa, gure beixenak, eta egon da pasteurizatzen. Eta orain ja dago temperatura optiman botatzeko fermentuak. Gaur tokatzen zaigu mugurdizko jogurta egitea. Orain naztatuko dut ondo eta egon behar da 4 ordu fermentatzen. Bueno, hemen ja jogur naturala prest dekogu, botatzeko zaporea. Hau da, mugurdizko krema. Bueno, orain ja ondo naztatuta dago eta botellak hasiko gara betetzen. Botella bakoitza 800 mililitro sartzen dugu. Mexikarra naz, defekua, eta oin dela 8 urte, etorri nintzen Elorriora. Bueno, eta hemen gure produktuak. Dekogu jogurta eta gazta freskua, jogurta naturala, mugurdizkoa eta azukreduna. Eta, bueno, bebai sasoiko barazkiak eta mermeladak eta fruta.
Bueno, Joseba, hemen dekozuz Belase produktuak, euren artien mugurdizko jogurra, edarra, eta, bueno, nahi dozuenean etorri bizitan, hemen egongo gazain. Bueno, eskerrik asko, agur! Hau pairukote, zelan txukuna iten dezuen, hau da bidia, ezta? Lehenokoa bueltatzia, eta larrian bertan esnien geizten, enun sekula ikusi olako ikan. Neu pestot ikusi, Pastan dana da, oingo beixek, horre beixek diferentie die. Lehena egoten zan, esnerako beixek zien pintxak. Bai, pintuak, no? Osea, nola dia, holandesak edo frisonak edo... frisonak, hoi da. Eta horrek batzeko, esnie batzeko, sartu etxe zien, da atara egitxe etxe zien. Bai, neu guztian hilatzen eta... Baina beste gauza pastan zan, horre txalak etxe benien, Bai. kendu txostien, ameai, eurok esnie batzeko. Claro. En cambio, ongo beixek, txalak, eurekin kanpuen dauz. Claro, 6 hilabete arte gutxinez, edo pizkar deuki genboa, ezta? Orduen, txalak edaten botze esnie, zu izin zinik, esnie batzen, aitzozu? Daneak ona ezin ditu gauzanak izan. Exacto. Baina oso proiektu txukuna iten ari, bertan jogurra iten. Exacto, beste gauza. Eta gaina guen esatu hori dela gakua, pixkat lehengai hori pixkat elaboratuta, ja margen hori hartuta, elaboratuta salduta, azkenian... Baina ni gauza bat esango dut. Ni daukate lagun bat, eurok txalak eta daukoz, da okelie, eurok saltzen daude. Baina, a ber, bakotxak egin bidau, berak... Alduna ina, no? Alduna, bizimudu eta egin bidau. Karazeri etortzen dina guztora jatzeko, nundi gurozu, zelan gurozu, lontxu hau, metxu hau, berai... Detalian, no? Detaile guztiakin, berai. Zuke karazeri izan zinik zetako gurozu, nik udot hau bixe itxeko. Oine, nik karazeri izan tezelo graba asko ezote, izan gudote, saltzeko ez da supermerkado moduen numero, da, hombre, zer gurozu, eta betxu, gaude, Jose, zer ungote hau zeitxeko, betxu, eruizu hau. Zer hau ondo urten gozu. Eruizu eta nahi pirin gozut, zatizek ginen gozu, eta diskusiko zen urten gozu. Eta gero tortzen da nien, handik esportziegunea, eta... Zer mulkuntzitza izun, hori bonuen dakazu. Hori bonuen dakazu. Da zelako elenguneko, edartu, ondo urtu estan. Da hori, beste moduen ez da. Bueno, ikusi ezu, horrea botaet, piperra utza pixkat. Botaiot, ardotxurila pixkat. Bota diot, inditugun barazkiak, eta guain hemen ingoitugu hau, hola, 8-10 minutuan erregozi, eta hori bengoa bikain plateraratzeko. Inbiar deuna da, brotxeta jarri martxan. Horre ingo jotena da, zua pixkat, igo, ikusi zu nola sala nola gatu zaigun kurruskari bezala, bikain, ingo jotena da, hau guain, eur pixkat eman, hemen txeuki horrela, eta piperrara ikusi zu, ur pixka bota diote bai, ligatzen hasteko, eta ikusi guain nola ja, karamelo nola itenan, ligatzen hasi da, eta hemen ingo duguna guain zuba joan utzi, hau listo, eta hasiko naiz brotxeta karamelizatzen. Bueno, eta konta iguzu, zure bizita guztia ez da soldauzka eta harakina izan? Pelota salia izan zea, Eukine ban un lapsus zaten dana, un lapsus. Iru urte, egin eban. Soldautzan, egon nintzen nien. Bai. Musikoen euen. Eta ni bakarrik, da orduen denporia neukan danerako. Da, egun baten, joen nintzen, urteetan eman igual domeketan, eta nire nintzen egoten Burgosen kapitalien bueltaka, edo frontora, edo beste herrin batera, herri txikisek ikusten, edo beti guztatan... Beti martxan. Urtean handi. Eta joen nintzen baten frontora, da han egon zan gizon bat, zestiaz kintxe, da frontoie. Joño. Begiratu itxen notzan esaten hori arnaiz, David Arnaiz izango da ba. Lodixo zan. Torten zan karnaze dixera, elorrexoko karnaze dixera, oi askuek ekarte bazten. Fuentes Blancas, oi askuek. Eta, joño, ja, kantzau zan nien apur bat edo, ebili askoitxan esan izan da. Zanontzan, joan izan bertan eta, usted no será Arnaiz, ¿no? Y sí, hombre, si tú eres el chaval de Teodoro, de Acabaso, y pues sí, coño, ¿y qué? Dije, oye, yo también ya te ayudo a jugar a la pelota, ¿no? Pues, txikitxatein, memutikotan, anai bideukara, Ameriketan. Zuzen eukan ja? Bai, pelotan joen da. Zer matan nahi zinaten? Zazpi. Zazpi, Anai lau eta irun neska.
Vale. Bai, Nahi arreba zazpi. Bai, eta orduen esan dutzen, joño, neu betorriko naz, gura bozu laguntzen zuritza, mitxez dien izardi batzuk egin da, dutxauta, ez da gizu? Horretik ezagutu nik dutxau, soldautzen ez nakizen zemat bila dutxaten ginen, frontora joten nintzen. Eta frontoia eta gero bai dutxa. Da ni frontoia, han dutxaten nintzen. Vale. Eta orduen, orduen, etorri nintzen etxera, eruren ebazen zestabide etxeko zarrak, eta joan nintzen frontora Durangora, hartu notzen pelota, zestako pelota da txugu, horrek, horra, esango dute... Arria bezala, arria. Baina potruek, barruen bakarri potruek dana, gero pintxotean arruek, baina potruek dana, da ez da apurten da erosin ebazen bi, da joan nintzen, joan nintzen nien beraz, da esan nintzen, mira, he traído estos, que bueno, hasikoa, datorren hastien, martzen nien da egunetan pentozu, ederto, hola, hasi ginen. Martzenetan da egunetan, joeten ginen frontora, azaldien, ez da gizu? Bera tortezan kuartelera, kotxie tortezan, da, urteten honik, sartzen nintzen kotxien, da, frontora. Da, han iztxe ginen, zaila, gero, izardi batzuk hain, eta gero dutxau, eta gero bokailu han, da, gero barrio honik... Eta berrio soldauzka. Ba, eta, joño, da, ja, 6 hilabete ino nolan, da, ja, soldautze amaitzeko nahitzen, da, esan zan, nahi nauzina esan zan, hani, ze pentozu, por ejemplo, abere azten manazea apur bat zestan, eta abere Ameriketara joeteko, abere... Grina etorri zaiteta. Bai, zuek, osauz eta abere juntaun gehiken hor, da, esan zan, berak, zuek ikusiko zu, abere zer lan, da, joño, ba, orduen berak detxu eban markinara eskolie, da, beren lagun bat, beraz, zestan egin jarrainketan, da, zan hor maixu. Da, detxu hotzan, bere bai eban, da, bai, joeteko. Da, hola nazi nintzen, bai, izan, enero, soldautza martxu eta segida. Enero, eta, ja, azti nintzen markinara joeten. Markina entrenatzea gute zinean. Bai, aztien berritxan. Aztian bitan. Bai, aztien berritxan joten nintzen, ja, maixuak, da, zestu barrixet, eta ja, beste modu batera. Ja, agostuen ezagostan, maixuek ezagostan, zeraitxik zoi ez Barcelonara. Ze Barcelonan, han frontoie, egunero jokatzen da han dauzen pelota aizek, ez die, eskola moduen da. Dale, ja, profesional, baina, da, egunero jokatzeko, eta hoxe biozue zuek. Zuek biozue, ibili. Ibili, eta hola ikastea egiten. Lehen holanen esan dezun bezala. Ba, holan nintzen. Hartu, da, Barcelonara. Da, Barcelonan egon nintzen, 3 urte jokatzen. Jokatzen, da, bai. 3 urte profesional bezala jolatzen, Bai, bueno, profesionala, bai. Baina soldata zan... De peón, no? Eta, bueno, da gero, ja, Ameriketako kontratu ja neuken. Bai. Ameriketara joeteko neuen nien. Juntzinean Ameriketata dana, Pero, es que, bizimudu, nik hanko kontratu ez, joen bian izan Ameriketara. Joen bian izan Ameriketara, por ejemplo, septiembre, ez dakiz Zelanda, septiembre. Eta bigarren anaia, orduen bakazinoakin euen Lorxon, Andries. Eta nik ginen bazkatzen, da aia gauzan karta bat. Da, Ameriketatik karta bat. Da nik orduen pentanaban zalaia bizia, arajoeteko, ez dakizu? Bai. Osa, aukeratu bertzen unu area, jun, hemen geldibu, zei? No, ja, baina... Ja lotuta zen eukan. Banaukon kontratu egin da. Eta orduen, torri zaniena kartie, da zabaldu eban nahiak, ze inglese guen. Da serixo karrezan. Da Andria Amerikani da, inglesa. Da, hola, serixo karrezan nien, kendu otzan kartie, da, Jose no Amerika. Eza hostan, koñetiek, zango dute. Eta orduen, pasau zan, ni Barcelona niontzan nien, Ameriketan, pelotarixek, egeren, asoziazio bat, ez dakizer, apur bat, kontratuek eta aldatzeko. Txukuntzeko, edo ez zeuden guztua, edo... Exacto. Eta orduen, etorri ziren, Ameriketatik, intendentiak, edo kontratu getxie bezenak, frontora. Eta nik ikusten duen nienan, zelan egozien, inotzen anaiai, karta bat inotzen esan otzen, hani izue gauzak diadan moduen, ze bestenan kalien itxikotzu eta. Ze hemen etorri die, eta kontratatu daue, danai. Danai? Danai, mutiko danai.
zeo zeran huelga eroitzen bazen, botako Danak den kalea. kalera eta amendik eruen da kitxua, itzozu. Da orduen akartien nik egin notzana, orduen eriotzan abogauai, hango abogauai. Da orduen egin beste egunien batzar bat, eta irakurri ben nire kartia. Eta orduen, hango frontoiek, danak enteusienien nire karti eta ze egin, Itxizala. orduen, han junta neu esen, 8 lagunero, 9 lagunero, bertakuek, hemen gu zien, baina pelotari bertan neu esenak, Ameriketan. Arek, eta nik, Barcelonara, barrio... Bueltan. Buel. Bueno, eta gero boltazunan Barcelona, eta nola bukatu zan zure ibilbidia pelota munduan? Ara joan nintzen nien, hanki ez neukan ondo, da orduen medikoena joan nintzen, da joan nintzen nien medikoenera, zauztan opera hon bizala. Katxila, Da orduen, opera hon bizala bala, opera hon nintzen. Da opera hon nintzen, da hon nintzen urte bete eta piku, hankie ondo ez neuken, rehabilitazioa, egunero jote nintzen, 6 hilabetien joan nintzen, kursetara. Egunero. Etxen noan, beratzi zitatik, ordu batak arte, nire bakarri nik ejerzitzuek. Baina etxan ondo rekupatu. Ordutik, zestua etxin noan nese etxan, kanaz etxan. Baina, bueno, eskertuko ziren, haren aragila erostea jute ziren, eskertuko zizuen zu pelota utzia izatia, ez da? Oin, seguro tebek, batek zatoztan, errinko batek zatoztan, baina, pelotan joen biza, kanaz edizia, holan jakin ja, holan, Ematezun garrantzitsu zela garrantzeian ibiltzia. Ai, ama. Ez da, oin gaztienak, da, ontsen biote, zozaren bihar bot, ontsen biot. Dudik gabe. Da, gaztienien, indakoa zea bentsat. Bueno, eskerrik asko gurekin izateatik. Eskerrik asko zuei. Hainbeste aragiona banatu arazteatik. Eta hemen txekau gaurko platera. Eta gaur egun bertan da gaur, hemen egon ginean berban beste 2 ordu. Baina, bueno, jarraituko deu. Guain gaur egun ikusiko deu. Agur laguna. Ederto.